Kaixo. Bueno, balantze txiki bat eginez, lehen urteko lanen ingurun, bueno, oro har esan diteke Andoainen eginda nahi izan dela rekuperatu diren elementuak pixka bat konserbatu eta bueno, gehiago ez estropeatzeko da, bueno, mantenimiento lan bat, ezta. Gero erdoizta eta bordatxuriko karobiak ere berreskuratu dira. Bilabonan amasan bi karobi berreskuratu ziren, Helduainen beste bi karobi, eta Leitzarango baiaran, bueno, Oiokigiko karobia berreskuratu da, Bizkotxeko meategiko kargaderoa edo berreskuratu da, labe bat ere bai Bizkotxen, eta Mustarren ere bai, erreketa labe bat ere berreskuratu da, Beineseko meategikon ikerketa, leheno aipatu dana, eta gero karbonera bat Bizkotxen ere bai, hori izan da oro har 2010 egindako lana. Eta bueno, aurtengo orako aurreikusita dagona da, bueno, Andoainen berdin jarraitu mantentzen orain arte berreskuratu diren elementuak, gehiago ez deterioratzeko. Asmoa dago ere bai labadero publikoekin ere lana egitea, errekuperatzea beste labadero batzuk, hor Leitzaranen Santa Cruz ondoan egintzan moduan. Gero Iuiako Maloko meategia ere horre azterketa bat egiteko asmoa dago, eta kata batzuk egiteko asmoa dago. Lordiko mugarria ere bai, aparte, hori berreskuratu. Eta bueno, Andoaindik aparte, Bilabonan labadero bat eta karoi bat berreskuratzeko asmoa daukagu. Eta bueno, Bilabonatik Zegamara ere asmoa juteko asmoa badaukagu, han ere karoi zahar bat ere berritzea. Eta bueno, Leitzarango baiaran, jarraitzeko asmoa daukagu Beineseko meategiakin ikerketa eta kataketa egiten, eta prospezioak. Oiokin ere bai, hango Ferreria edo Burdinola, bertako ur depositoa ere bai, eta zubi bat ere bai, Oiokiko zubi zahar bat ere berreskuratzeko asmoa badago.